Gure masterra multimedia komunikazioa masterra deitzen da eta noski Euskal Herriko Unibertsitateak kudeatzen du, baina EITB-rekin elkarlanean. Beraz, master honek uztartzen ditu bi entitate garrantzitsu horiek, Euskal Herriko Unibertsitatea eta EITB komunikabide talde publikoa. Masterran aztertzen da zein den gaur egungo komunikabideen egoera eta hori ikertu ikasten da eta gero praktikara eramaten da. Esango genuke, helburu nagusia dela komunikazio edo multimedia unibertsoan komunikatzaileak trebatzea euskaraz, gainera, masterra euskara hutsez ematen da. Master honek dauzka 3 ildo nagusi eta esango genuke direla alde batetik komunikazio gaitasuna trebatzea multimedia unibertsoan, bestalde edo bigarren ildo garrantzitsu hori izango litzateke multimedia produktuen edizioa eta ekoizpena trebatzea, kontutan hartuta kazetaritza eredu emergenteak edo berriak, eta azkenik 3. ildo hori litzateke masa hedabideen merkatu horretan komunikabideak aztertu, horrela produktu eraginkorrak eta iraunkorrak bermatzeko. Horiek izango lirateke lan ildo nagusienak. Horretarako, eskolak dauzkagu, non praktikak eta teoria uztartzen diren, eta nork ematen dituzten klaseak, irakasleak, hemengo irakasleak, unibertsitateko irakasle eta ikerlariak, eta baita ere, eguneroko lanean, komunikabideetan diharduten profesional kualifikatuak, batez ere EITB-ko taldekoak, baina baita ere beste komunikabide batzuetakoak. Baina badago beste osagarri oso garrantzitsua dana master honetan dela praktikaldia, praktikuma deitzen duguna. Eta praktikaldi horretan, gure masterrak eskaintzen ditu aukera batzuk, praktikak egiteko, derrigorrezkoak dira gainera, 15 kreditu dira eta ikasle bakoitzak bete behar ditu 375 ordu praktikak egiten. Guk eskaintzen ditugu aukera ezberdinak, asko EITB-en, adibidez Radio Euskadin, Euskadi Irratian, eitb.eusen, baina gerta daiteke EITB-en ez egitea praktikaldia eta EITB-tik egitea baita ere. Horretarako badauzkagu beste akordio batzuk, Eluiar, Argia, Berriarekin, eta ez bakarrik komunikabideekin, baita ere prentsa bulegoekin. Beste adibide bada, aurten egin dugun akordio berri bat, oso gabinete edo prentsa gabinete potente batekin, izan da BEK-eko prentsa gabinetearekin. Eta aipatu nahiko genuke guretzako oso garrantzitsua delako hori, gure ikasleen portzentai desente batek lortzen duela praktikaldia egin duen toki horretan, behin praktikaldia bukatuta hor geratzea lanean. Eta bestalde badago derrigorrezkoa den beste alor bat edo beste zeregin bat dela master bukaerako lana. Printzipioz master hau da master profesionala, beraz master bukaerako lanean egin daitezke proiektuak eta halakoak, baina ere gertatu izan zaigu ikasleren batek erabakitzea ikerketa lan bat egitea master bukaerako lanerako eta ikerketa lan hori ona izatea, ikerketa lan horri esker ikerketa beka bat lortzea eta, orduan ikerketaren mundutik eta tesirako mundura bideratzea bere karrera. Masterreko eskola gehienak, ez guztiak, baina gehienak EITB-ko Bilboko egoitzan ematen dira. Hango ikasgela baten, edo formakuntza gelan edo ikasgela batean. Oso gutxi batzuk laborategia behar dugunean, irrati laborategia edo Leioako kanpusean ematen dira, baina gehienak Bilboko egoitzan eta horrek ematen dion bizitasuna ikasleari oso garrantzitsua da. Bertara sartzeko txartela behar dute eta hango giroa gertutik ikusten dute gainera.